www.radiogorgia.info. Nafar gobernu honek bueltatzen ari dela Miguel Sanz eta Yolanda Barcinak erabiltzen zituzten irizpide antidemokratikoetara. Azken finean egiten ari duen Nafar gobernu honek da UGT eta Komisionesentzat mesedetarako lan egin. Eta besteak beste eratu dituzte hainbat mai bakarrik UGT eta Komisiones sartzeko. Gogoratu behar dugu ere historikoki zer izan den elkarrizketa soziala Nafarroan. Eta elkarrizketa sozial hori ustelkeriaz betetako historia dauka. Eta horren aurrean, sindikatuak uste du ezinbestekoa dela mobilizazioa, eta hori da elkarretaratzenetan eta horrengo egunetan egingo duguna.